Garabia mugimendu errazak eta gorabehera txikikoak filmatzeko erabiltzen da. Eskenatokiaren goitiko ikuspegia erakusteko edota aktoreak eskaileretatik gora edo behera doa zela filmatzeko erabilioi da. Garabiaren mugimenduak irauten duen bitartean objektu bat vertikal dagoela kuadroaren aurre-aurrean edukitzen badugu, irudiak altuera sentsazioa gehitu egiten du eta sakonera handiagoko ilusioa eragiten. Garabia egindako mugimenduak eskena zail korapilatsuak filmatzeko erabilio dira. Horregatik, garabia erabiltzea erabaki aurretik, ongi baino hobeto planifikatzea komeni da, gero muntatzerakoan arazorik ez izateko. Ez haztu, era honetako planoak eskenaren helburu dramatikoen zerbitzura egon behar dutela. Garabiaren mugimendua eta trabelinarena nahaztu egin daitezke. garabiaren mugimendua eta panoramika bat ere nahas daitezke. Iru mugimenduak, panoramika, trabelina eta garabia hartu aldi berean egin daitezke. Asieran zera esan dugu, Zuma izen bereko objektiboa erabiliz lortzen den kamera mugimentua da. Objektibo honek foku aldakorra dauka eta hartu aldi berean aldatzeko abagunea eskaintzen du. Gure kamerak zoom izeneko objektiborik ezpadu ezingo dugu mugimendu hori burutu. Zoomaren kamera mugimendurik antzekoena travelinga da. Trabelina egiten dugunean, eskenaren perspektiba aldatu egiten da eta aurre-aurrean dauden elementuak ondoan daudenak baino gehiago haunditzen dira. Zumarekin ordea, eskenan dauden elementuak denak neurri berean haunditzen dira. Zuma, foku finkoa duen objektibo giza ere erabildaiteke, gure gustuko kuadroa bereala aukeratzeko abagunea eskaintzen digulako. Zumaz egindako kamera mugimendua abia da gora eratzuri gabe burutu behar da. Zum azkarra ikuslea asaldatzeko erabildaiteke. Zumaren hasiera azkar batek ustekabekoa izan daiteke eta aukeratutako objektu zein pertsonaiaren gana emeki-emeki hurbiltzen emeki bada ikusleak bere harreta arengan jartzea lortuko dugu. Ez da derrigorrezkoa zumak albidetzen duen ibilbide osoa erabiltzea. Bakarrik plangintzan erabaki dugun mugimendua filmatzeko behar duguna erabiliko dugu. Zoom objektiboek, foku aldakorrak direlako, jolas interesgarri eta eragin dramatiko haundikoak albidetzen dituzte. Ikus ditzagun adibide batzuk. Objektu ez regularrek aukera ezin obea eskaintzen dute zoom objektibo batez filmatutako pertsonaia bat edo ekintza dramatiko bat nabarmentzeko. Zuma atzeko muturrean dagoenean, kuadroaren aurre aurrean eta ondoan dauden elementuak fokaturik agertzen dira. Zumak aurrera egina ala, kuadroaren aurre aurrean dauden elementuak gaizki fokaturik agertzen dira eta ikuslearen arreta fokaturik dagoen ekintza nagusira zuzentzen da. Zun mugimendua eta panoramika nahastu egin daitezke. Zun mugimendua eta travelin mugimenduak ere nahastu egin daitezke. Zoom mugimendua eta garabi mugimenduare nahastu egin daitezke. Lau mugimenduak: zuma, trabelina, panoramika eta garabia hartualdi berean erabil daitezke. Ekintzaren ardatza eta triangeluaren funtsa, behar bezala erabaki ondoren lortutako plano finkoak eta kameraren mugimenduren baten bidez lortutakoak inolako arazori gabe muntatua izango ditugu elkarren ondoan Mugimendua duten planoen eta plano finkoen muntaiak ekintza nabarmentzen du eta lastertasun sentsazioa ahonditzen. Ikus dezagun. Kamera mugituz lortu dugun plano baten ondoren, plano finko bat jartzen dugunean, lehenengo planoa kamera gelditu ondoren moz dezakegu. Edota baita kamera mugitzen ari den bitartean ere, plano finko baten ondoren, kamera mugituz lortutako plano bat kokatu nahi dugunean, bigarren planoa mugimendua asteke dagoenean sardezakegu. Edota baita mugimendua hasi ondoren ere. orain kamera mugimenduak filmatzeko baliagarriak izango zaizkizuen aholku batzuk emango dizkizuet. Aktore baten mugimendua plano orokorrean hartzen dugunean, irudiari perspektiba eta sakontasuna handiagoa eman nahi badiogu, jendea edo objektuak jarriko ditugu aktorearen ibilbidean zehar. mugimendua duen plano batean kamerak geldiuneak egin behar dituenean, komenida plangintza zehatza burutzea eta geldiune bakoitzean koadroaren aldaketa bat aurre ikustea mugimendua ez dadin azpergarria izan. Kamera sorbaldan hartuta aktoreari jarraitzeko, kamera operadorearen gerrikoa eta aktorearena soka batez lotuko ditugu, ibilbide osoan zehar euren arteko distantzia berdintxua izan dadin. Horrela, aktorea beti fokaturik izango dugu. Zuzen-zuzen <totipen> doazen aktoreak travelin bak medio hartu nahi ditugunean, kameraren ardatza, aktoreenaren gandik, hogeita amargradu aldendurik izango dugu inoiz ez dugu jarri behar kamera aktoreekiko angelu zuzenean, edo paraleloki.